Bermeoko Eusko Alderdi Jeltzaleak prentsa agiri bidez adierazpena egin du Alde Zaharreko birgaitze lanen zorra dela eta. Jeltzaleen hitzetan pozik agertzen dira azkenean ordaindu direlako euren etxebizitzak berrizteko laguntzak direla eta herriko Alde Zaharreko biztanleekin egon diren zorrak. EAJaren hitzetan hori bai, penagarria da herritarrei arintasunez guzurrak esan nahi izatea gogoratu behar delako, dio Bermeoko EAJak zor hori udal gobernu taldearen buruzela Eusko Alkartasunak aurrera eraman zuen gestio negargarriaren ondorioa dela. Bermeoko udalak laguntza horrek ordaintzeko dirua zuen, baina Eusko Alkartasunak, dio Bermeoko Eusko Alderdi Jeltzaleak, kulturretxeko obrekin sortu zen zor handia ordaintzera bideratu behar izan zuen. Horrez gain, talde jeltzaleak kritikatu egin du gobernuan 8 urte eta gero EH Bilduk zorra hauteskundetarako hilabete 2 falta direnean ordaindu izana. Jeltzaleen hitzetan aurreko ekitaldietan horretarako dirua zegoenean. EAJaren hitzetan agintaldi osoan EH Bilduk ez du inongo interesik erakutsi kaltetuen aurrean 8 urte hauetako gestioa hutsa izan dela eta errua beste batzuei botatzen bizi nahi dutela erakusten duela adibide honek. Horixe, Bermeoko EAJak prentza ohar bitartez adierazi duena.